Kaixo, guk Xuxurlak hauean taldearen kideak gara. Gure proiektua Nafarroan zehazki Iruñako Trinitarios Parkean garatzen da. Arga ibaiaren ondoan dauden saguzarrak aztertzen ditugu, populazio txikiagon arren. Proiektua egiten 6 hilabete eman ditugu, haien mugimenduak eta jarrera aztertzeko asmoz. Nyctalus noctula espeziaren kopurua nola aldatzen den kanpora egingatik ikustea gure helburua delako. Gainera, kalean garatzez gain laborategian ere lan egiten dugu. Lehenik eta behin, saguzarrak ikusteko erabiliko ditugu materialak prestatu behar ditu. Lehenengo gauza gure kainabera prestatzea da. Horretarako kainabera luzatzen dugu. Ondoren, kamera kutxatik ateratzen dugu eta luzatzen dugu tamaina maksimoa lortzeko. Gero, zinta isolatzailearekin kamera kainaberan atxikitzen dugu. Azkenik, mugikorrean aplikazioa irekitzen dugu eta kamerarekin konektatzen dugu. Kamera kutxen azpiko aldean dagoen zulo batetik sartzen dugu. Ondoren, kamerak duen argia pizten dugu eta saguzarrak dauden ala ez ikusten dugu. Aldi berean, taldeko beste bikide datuak hartzen dituzte eta mugikorrean apuntatzen dituzte. Hurrengo egunetan Excelean sartzeko. Trinitarios Parkean zehar kutxa motez berdinak daude. Alde batetik bat FF kutxa dago. Kutxa hau tamaina txikia dauka eta zapala da. Saguzar kopuru txikiagoa sartuz. Bestetik, bi FN aurki dezakegu. Hau borobila da, eta honetan saguzar kopuru gehiago sartu daitezke. Bi FN kutxaren zuloa bekoaldean aurkitzen da. Kutxa mota honen barnean bi pareta aurkitzen dira. Saguzarrak babestuagoak egon daitezen. Azkenik, bat FW kutxa daukagu. Kutxa honetan ezin dugu kamera sartu hibernatzeko erabiltzen baitute. Saguzarrak bezala, txoriak haien kutxa propioak dituzte, saguzarren kutxetan sartu ez daitezen. Kutxa hauek aldi bakar batean garbitu ditugu hobiak ez oztopatzeko sartzerako orduan. Bestalde, prismatiko batzuk erabilitugu zuhaitzetan zuloak bilatzeko. Saguzar hauek batzuetan zuletan sartzen dira babesleku bezalakoak direlako. Ondoren, Juan Tomas zuhaitzen aurrean gelditzen da konprobatzen saguzarrak sartzen edo ateratzen diren. Kalera ateratzaz gain, laborategian ere lan egiten dugu. Laborategian, eguneroko temperatura maksimo eta minimoak apuntatzen ditugu saguzarren migrazioa lertzeko asmoz. Baita ere, aurreko egunetan, kutxak begiratutak, lortutako datuak Excel batean apuntatzen ditugu, gerora registratuta izateko astero saguzar kopuru dagoen kutxa bakoitzean. Honetaz gain, kutxa bakoitzeko kokapena aztertzen dugu laborategian jakiteko saguzarrak nolako lekuan nahiago duten. Proiektu hasi genuenean, aztertu behar genuen zonaldearen mapa bat egin genuen kutxak ongi kokatzeko. La cola está envuelta en membrana, de tal forma que la membrana va de hombro a hombro, le da la vuelta completa. Y luego los nóctulos tienen dos características típicas. Una es el trago que es arriñonado, este trago que es redondito, habéis visto aquí, este. Y luego otra cosa curiosa es que tienen pelo en las alas. ¿Veis que aquí tienen pelo? Sí. Toda esta zona tiene pelo. Otras especies no tienen pelo. Probablemente al ser arborícolas, pues igual están en refugios menos protegidos que uno que es cavernícola y entonces, bueno, algo les cubre. Mirad aquí qué cantidad de ácaros tiene, todo esto. Que tengan muchos ácaros, pues muestra que probablemente su condición de salud no es muy buena. Este es el brazo, este es el pulgar, nuestro dedo gordo está libre. De donde yo agarro ahora es el dedo 1, 2, 3, 4 y 5. ¿Sí? Los 5 dedos. O sea, esto es una mano, en realidad. Y antes hablábamos de parásitos. Aquí se ve alguno. Sí, le he visto. ¿Veis aquí? Rojitos, ¿no? ¿Veis? Sí, y mira, donde pongo yo aquí el dedo, veis unos puntitos se mueven. correteando. Sí. ¿Veis aquí? Ahí se ven. ¿Es el mismo tipo de ácaros que llevan las aves? No, son ácaros diferentes.